Tolosaldeko euskararen maila eratze prozesuan dagoen proiektu bada. Orain dela 3 urte, gutxi gora bera, Galtzaundi euskara taldeak egin zuen gogoeta bat, bai ordu arteko ibilbideaz eta bai etorkizunari begira zegoen egitekoaz. Eta hor aurkitu zen, garai berri batzutara egokitzeko premian. Eta garai berri horiek izan batzuten nahi ez, euskalgintzan zerreginean agirien guztiekin batera. Eta hori da abia puntua. Galtzaundi euskara taldeak ikusi zuen nahikoa argi, bere ibilbide berri honetan, euskalgintza nolabait herritarra edo soziala deitzen dena hori eta euskalgintza instituzionala horren artean bateragune bat behar genuela. Bertatiken gure helburuak adosteko eta nolabide hortan bakoitzak zer eginkizun zuen adosteko eta hartara irabazteko. Bai eraginkortasunean, beti ere osagarritasuna irizpidetik abiatuta. Hor hasi ginen elkartzen, Eusko Jaurlaritzako ordezkariak, diputaziokoak, Tolosaldeko 5 herrietako hautetsiak, Galtzaundin bertako ordezkariak, Larramendi Bazkunako ordezkariak, Euskara Teknikarien ordezkariak, UEMako ordezkariak, eta baita ere zenbait aditu guretzako zeharkakotasuna zaintzeko oso garrantzitsu zienak. Importantea da azpimarratzea hemen Tolosaldean biztanlegoaren 70% euskal hiztuna dela eta 10% gutxienez ulertzen duela euskeraz, ez? Abia puntu horretatik egintzen horrelako egindako ibilbidearen irakurketa bat, mahai gainean jartzen duenen Galtzaundi euskara taldeak eskualdetzeko beharra, garrantzizkoa ikusteaz gain ezinbestekoa ikusten da, ez? Eskualde bezala laniteak zailtasunak baditu, hemen oso izaera ezberdineko herriak gaudelako, 28 herri, batzuk urbanoak, beste batzuk oso landa eremukoak, tamaino eta izaera diferentukoak, eta eskualdetasun hori balantzen hastea importantea izan zen. Hori horrela izan da ere, importantea da gainera nola garatzen hasten gehan lana, ez? Eta hor, aterki importante bat ematen du gobernantza berriaren ereduak, eta horiek dira alde batetik eraginkorra izateko maila lidergoa partekatua izan behar duela, eta ez duela bakarra izan behar, baizik eta guztiona, eta hor sartzen dut bai instituzio aldetik, ordezkari instituzionala erabatea esateko udalak, diputazioa eta jaurlaritza, eta beste alde batetik euskararen aktibazioan parte hartzen duten eragile guztiak Tolosaldean asko eta asko direnak, ez? Hori da bata eta beste kontzeptu bat da berdintasunarena, ez? Eta berdintasun politiketan erabakia horra da lana zeharkakotasunez egitea, ez? Horiek dira nik uste dut berrikuntza, mahai honen berrikuntzari oinarria ematen dioten kontzeptuak. Gure kasuan, alegian eta inguruan, nik uste arnasgunearen kontzientzia bera ere ia oain arte ez duela izan, eta udalan ikuste egitikene nik uste ez dela gehiegi inun aipatzen. Euskararen mailaren sorrera baino lehentxeago Xabier Bengoetxeak gintzula azterketa bat, eta azterketa horretan besteak beste alegia azaltzen zen, eta ikusten zen arnasgunetan zehola hizkuntzaren ikuspegitik galera bat ematen nahi zela, eta guk Tolosaldeko euskaran maila ikusten dugu galera horri erantzuteko aukera gisa. Gure udalek eta daukaten arazorik handienetakoa da ezin degula eduki herri txiki guztitan euskara teknikari bat udaletxean, ez da euskara batzorde bat ere. Herritarren aldetik ere ezinezkoa da Tolosaldeko herri guztietan euskara elkarte bat edukitzea. Galtzaundik egindako apustua hor dago, eta gero bestetik instituzioekin batera euskararen maila osatzeak eman diguna da ikuspegi orokorrago bat, pixkat burua jasotzea, inguruko herriei begiratzea, ze herri txikietako jendea, bestetakoa ere ez, baina ez gea bizi alegin bakarrik. Edo gure kasun alegik berak ere funtzio garrantzitsua betetzen du inguruko azpieskualdeko buru bezala, ez? Eta askotan ez gea konturatu ere egiten ze aberastasun daukagun hizkuntzaren ikuspuntutik. Hor Galtzaunditik bultzatu nahi izan ekimen horrek
bat zetorrela etorkizuna ikizeko filosofiarekin, eta geneuzkan erronka ezberdinei ere aurre egiteko esperientzia polita izan zitekela ikusi genuen. Hau da, diputaziotik zenbait alorretan gaur egun importante dien alorrak, berdintasun alorrean, euskera sustatzearena, zeharkako gaia dien horietan, edo migrazioaren inguruko gaietan, herri txikietara nola iritsi, arazo edo ez daudelako behar bezalako baliabideak herri txiki horietan. Orduan beraz, ikusi genuen euskeratetik haratago esperientzia honek gobernantza arlo horretan lagungarria izan zitekela ikasteko. Hau da, eragile ezberdinak, eragile instituzionalak eta sozialak elkarlanean erronka bati aurre egiteko. Jabetzen gara gaur eguneko gizartean gai gerozta konplexuago diela eta administrazioen, gobernuen gaitasuna errealitate horri aurre egiteko, trazionatzeko, eraldatzeko mugatua dela. Orduan, nahitaezkoa dela lankidetzazko harremanak sustatzeak. Etorkizunari begira, klabe importantena da beharra. Sentitu behar da nolabaiteko beharra benetan euskal gizarte bat eta euskal hiztunez osatutako gizarte bat edukitzeko, ez? Hori klabea da. Behin beharra mahai gainean baldin bada, elkarlana ere oso importantea da. Hortik aurrea, gizarte honek gaur egun demandatzen dituen kontzeptuak bizikidatza dela, berdintasuna dela, derrigorrez sartzen baldin badian nik uste dut emaitza bai ala bai ona izango dela, ez? Orain dator garai garrantzitsua, ez? Badakigu, deserosotasuna izango dela gainditu behar dugun gauza bat, mugitzea eskatuko digulako guztioi, inertzia gauztea, baina, orain arte indako lanak ematen digu konfiantza horretarako ere. Alegi bakarrik edo asteazuk bakarrik edo abaltzisketak bakarrik ez dut uste zerregin handi daukeunik, eta aldi beren bestekin batera joango bagineke berriz, iruditzen zait eskualde indartsu bat izan gintezkela euskararen ikuspuntutik, arnasgune importante bat izan daitekela eta arnasgune geografikoa izateaz gain, gero barruko beste esparruak ere zaindu beharko ditugula, diela edabideak edo kultur erakundeak eta hor daukagu bide emankorra eta nik uste luzeaz ez dugu prest jarri besteik ez dugu inoen diken. Lankidetza horren bitartez bilatzen duguna da kasunetan euskararen erabilera zabaltzea eta edatzea eta sendotzea, eta neurri horretan azken onuraduna herritarra bera da. Ere ustez, aipatu dudan bezala, esperientzia hau polita izan daitekela ikasteko eta horren ikasketa horren ondorioz zabaldu izateko beste esparru batzutara eta beste eskualde batzutara ere.